gaurkoan gonbiatu paregabia dakau. Hemen dakau mantala, hemen nabil gauza txukuntzen, baina ez dakit. Iristeko bardaola usten dut. Ez dakit nundatorren. Entun dioia, Antonio Jokiegi aldea. Antonio Jokiegi iritsi da, aldan modun sukaldian aritzera. Eta zin bada, pues, saiatuko da. Artista hauta, nola ezingo dala, zeo zingo jau. I gitarra eman, Dani labana emango ziot, ezta? Bai. Eta lagundu galdea pixka labana Bueno, ematen. alde hoin kontrakua, zu gitarra eta nila. Bai! Ez dakit nila bainakin, Aurrekoan etorri etzanean pixka berde ikusi nian. Aritu alaiz. Bueno, nik berdura bezala, zeitzet, berdia, bai. Sentitzen, zeo zein dek. Bino... Bueno, eo zer gauza ingo ju, azteko tamen ondo pasa, eta zeo zezuk aldatu. Eta zuek hor gelditu, saio paregabia torreta. Bueno, lagunak, ikusi zuen bezala, Andoni haundi jatorri zaigonea, eta diska berrikin eskuartian gaina, ez da? Labetik atea berria. Bai, hau labetik atea berria ere. Bekatarila izenadik, eta ditu 10 besti. Bai. Zazpi bekatu dira, baino, entre intros y flautas, 10 besti. Vale, pegatu gehiago bat ezkaguke. Eta bai, gehiago asmatu txugu. Eta ikustezu nia sugia dao, eta sagarrakin, eta dena oso guztua, eta ikurriñan koloriak. Ona, artista hutaiz, artista hutaiz. Sello nazionala. Mateko, ez? Ez hemen eba, zekau, ikurriñan koloriak, egila da. Ezin hobe, eta gaur ingo deuna elkarrekin da, angurri entxalada ehar bat, honeainoko zagaiekin, eta hemen gio arkumia marinatuta, brotxeta batzuk, eharrak. Angurri Jokiegi. Angurri... Ez moitu hortikan launak. Bueno, lagunak, eta Andoni, garatuko izuet pausuz pausu, nundik nua ibiliko gehan angurri entxalada iteko garaian eta brotxetak iteko garaian, ebai. Angurri entxalada, ingo deuna da, txapela moztuko jau, ustuko deu, eta barruko laukitan ingo deu. Gio ingo deu, osagai denekin naztu. Hemen da gaufeta gazta, laukitxotan ingo deu, olibak erditikan, tomate garesik bai, gio sartuko jau tipula puxetak, zagarrare bai, ingo deuna da, limoian birrindura ateako jau, azala ondo birrinduta, zukuare bai botako jau, eta menta osto batzuk txiki-txikin da. Dena elkartuko deu, eta gero ingo deuna da, hemen dazkau, kalabazan pipak, eta ingo dituguna da, kuian pipa horiek, sartaian tostatu, eta entxaladai gainetik bota, peresik, eta gatza pixkatekin. Vale? Pipa jungo da. Pipa ingo jau da. Artista guta izi. Eta gero, bestalde, arkumiakin ingo deuna da, ezurrak endu, aragila atea, aragi horiek laukitxotan ingo ditugu, eta hori ingo deuna da, ontzen jarri hemen dazkau osagai hauekin. Ba, hemen dakau bakurria, piperrautza gozua eta pikantia, baitare hemen jengibrautza, kominua, pipermina, dena txiki-txiki ingo deu, batzuia eta martorriagin, eta ingo deuna da, ontzen laga. Tipulinare bai laukitxotan ingo deu, eta bertan sartu. Eta honekin ingo deuna da, behin onduta da honian, gaur hemen ordu erditxo bat eukiko deu, baina aldeu pare bat ordu dutzi hor. Ingo deuna da gero brotxetetan sartu, eta prejitu. Eta lagungarri jarriko jauna da, hemen mejunge hau iten deunian, ontzen jartzeko aragila, hor gehatze zaigun mejunge horrei, gio botako zio arrautza, eta ingo jauna maionesa bat, hor dago mejunge guztiakin arrautzakin, da hola kiston maionesa zapore duna. Maionesa! Eta ingo deuna da, ondo jarri, eta goxatu. Eta aldi berian, ze joko igu gau, danetik ebai. Danetik ebai. Gaude gau, saio parega baiatakona. Lehenbizi lana, eta geho. Geho, vale. Bueno, batzu jasu ditzen zemuz. Bueno, eskuakin, ez? Eskuakin, atea ale pare bat, eta gero ale pare bat hori golpe bat emate jok, eta azalak endure bai, bale? Betu, nik dezoten bihatza hemen sartu, eta ja hola irikitzen dure, bale? Mira, hola azkarra bitxek, egila. Bai, azkarrago eta errexago. Sartuz fuerte bihatza barroa. Osondo. Bueno, eta esan dakua, diska berriakin etorria izan. Bai, karri dute diska berri bat grabatu genuen joan den urtin. Bai.
Eta, bueno, guain presentatzen nahi nez, ne musikarekin, eta bakarka ere bai pixko bat. Vale. Eta, zer dek, bakarkako lana aurrekotan bezala, edo... Bai, ideia kontzeptualadek, en plan, bekatuk, eta bekatu bakoitza ba estilo bat da, pues, reggaetoia, heavy metala, eta reggaea, eta elektronika, eta dena ziok. Erromeian ibiltzeko harinarin bat, harina ez, fandangua zen. Bai. Eta esan dekor, amarra besti daudela, ez da? Bai. Dana bakarkako lanak, o norbaitek inongo izoltza gainean, edo nola ikusiko jau? Bandatxo bat eramango dut nerekin holtza gainean abesti hauek jotzeko. Bai. Eta gero aparte, bakarka jotzetenean, noizian bene bai sartuko dira, orduan jendiak gomendatzeo, entzuteko diskua, zeatik ez dut ondo promozionatu, denboaik ez dakaterako. Bueno. Bino mesez, entzuntza bekataria diskua, dago plataforma guztietan, Spotify, Deezer, Radio Maria, leku guztietan. Tane, iritsi alda. Radio Maria ez taliatu. Iritxikoek. Denboa kontua. Ontsa esan duzu. Eta, Andoni, esan behar nizun. Pentsatzen dut topera ibilizko zehala guain udan, ez da? Osea, eukiko ekela agenda tope, ez da? Bai, jotzen dut herri guztietan. Ez dakiz herri dian, bino guztietan. Guztietan, Osea, esatizut... Eta asko gustatzen zain, jendia pozik egoten da, eta guztua beste dute, eta mozkortzea, bai, hori denok itxeteu. Hori batzuk gehiago eta bestia gutxio, Jaigirua ederra da. Jaigirua. Hombre, ibeti jaigiruan ibiltzeiz gaina lanien, ez da? Eta euskaldun jaigirua ere bai, abesten dutenien elkarrekin euskal abestik, eta nahi aliatzen zaitzea, bihotzea iristet zait. Ona. Eta egia alda hor euskaldunok egia zan abesteko garaian beti ukidula kulturazko, baina gaur egun pixka galtzen nahi dala. Gaur egun pixka galtzen nahi da, ja ez dute hainbeste abesten. Animatu behartzaile, esan behartzaile, bueno, ez izan sosuak, venga, abestu. Bai, Ibili behar nahiz nahi pixkatatzetik. Eta kasoite aldile. Bai, azkenien motibatzen dira. Ez que nik uste dakatela lotxa bat bezala barrun, eta geho, ateatzen zaie, geho. Ikusiko. Jendiak, zuke. Bai, jendiak. Nik ez. Vale, arrituta galitzen editu. Ni lotxa gabianak, ikusi, torrinako honea bateko zinatzen jakin gabeta. Bino lotxik ez zekat, saltzeruan. Lotza lapurtzeko euki behar da, bestelako ez da euki behar lotxik. Bai, saltzeruan. Eta baldakak herri kutxunika nola esatekena, herri hontan jotze jaten ian beti jendia abesten, dantzan, ikiarria izatek. Bueno, gustatzen zaiz asko iparralden jotzia. Bai. Eta iparralden adibidez ustaritzen, jendia tope goten, hor nago modo rockstar, tortzen dien denak, argazkia, eta ez dakitze, emateizea, la Preisler. Benetan? Bueno, ez dakit, bilo. Managerrakin jute, eta jendia gainetik botatzen kendu berdek. Ez dakan managerrik, ez que ni naiz ne managerra, eta batzutan igual bihardet bat. Zatik lana larri, ez da? Lana desente, bino batek bakarrik eramateko, pues komplikaua. Oiek, ez que azkenian jendiakin lotu, gauzak indestia eta giri guztazik nahi gitarra hartu eta kantuan ibiltzia, ez da? Ja, te digo. Du diga. Ni rock and rolla matxet. Eta, bueno, hola, herri gehiago matxetxu danak jotzeko, getarilla esango nuke, getarilla nebai naiz celebridade bat, hemen azpin. Hauek getallaek, hauek getallaek. Hemen azpin celebridadia naiz, guztuta ratoian ondon estatua gatik godiatela. Ona, antzea. Juan Sebastián Elkanonen onduan, tenga, estatua txiki bat. Eta zesan bernian, Andoni, beste talde batzutan ebai jotzen dek, ez da? Ez dek bakarkako lania bakarri biltzen, ez da? Ez. Ni jotzen dut bakarka, geho ne proiektuan taldiakin, osea, musikariak gala, baina ne izenian, eta geho el quinto contenedor heavy metal taldian. Horidek. Eta hor diska bat atea genuen, eta bueno, oso ondo gaude, guain dago pixka geldituta proiektua, baina zeitun hartuko dugu berriz. De hecho, Hernanin urrian jotzen dugu. Hernanin urrian jotzen dugu. Bai. A ver, hemendikan, Vale, listo, Funtzionaudik? Ondo ezin Soberan, izan ziat iru ale eta atea dituk amairu. Baina, lasai, ja, aurreko urrengo zailebako lantxuak aurreratuta. Batek askoako, emate? Vale, eta guain inbertituko ek zuritu. Baldakin nola zuritzean? Hordakak problemanik. Hordakak problema, venga. Osea, pelapatatasakin, banekin, labainakin problema, ne behatzak ezin dut txaskeau. Bai? Ezin dut txaskeau eta ezin dut... Baina nik truko bateak utziko ja, betuzak, Ikite jokenek bustan aldea moztu, bai. Txortena. Eta ben, txortena kentze jokenian, ite jokola golpe bat eman. La golpea eman dakakenian, beixa, laguntza pixkatekin... Bakarrik ateatzek? Ja, ia bakarrik ateatzek. Vale? Trukua. Venga, intzakola,
beste bi. Izautxetxuk, zera, jakeo guzik. Jakeo guzik. Jakeo guzik. Zukaldekoak bai, bestia Zukaldeko jakeo guzik. Hale, ordu, nitzen dut hemen. Hola. Bai, golpea bildurri gabe. Ona, eta guain ateatzek. Eta guain nabe labana txikiakin lan. Ondo eman berdio golpia, Ez, indek beste aldia moztu. Punta moztu jok, ipurdia moztu berdio. Katxeta amarri, punta eta ipurdia tegi bola, Ez nada logiko, Torpia. Moztu jok ipurdia. Eta eman jo beste golpia. Hau dek ipurdia, ez? Oide, hemen gaur puntxu hau sekaken leku hori. Ez que nola, astean... Hau ikasita joan biharre gaur, Venga, eman eurra horrei. Universidadia. Beka, betio. Vale. Bueno, eta ekaina eta ustaia ze musibilizea alde batetik bestea. Guain ateatzen nahi da, bino uste izorratutela. Berdin du buskatzia pixka, etxio kuidu ikan. Non uste dit? Guain utzi hori hemen txe. Guain ipikatuko dit eta honea botako jat. Ekaina eta ustaia ze muz, topere bilko zinean esan dezun bezala herri batetik bestea. Ekaina eta ustaia kontzertu desente izan itxun, jonun Aspen adibidez, eta jonun bai, ustaritzen uste du jonula, naiz akordatzen izan dituan guztitaz. Apuntauta ditute, denak Bino, bueno, guain abote pronto esatia zaila dek. Bueno, asuntek herri askotan egon naizela, ez da? Pues nahi dunak ikus dezala, ne Instagramian daon, itxoin, hau labainak ineman berde. Ne Instagramian daon, argazki bat, eta hor jartzetu dituan kontzertu guzik, eta hor jartzetu nundino ebilikoa izen, ez da? Daudenak eta egongo dienak gizaldi eta gizaldi guztitan. Ona, eta zezan behar nilan. Amen. Nola izen nahi gire Instagraman jendiak ikusi izateko? Abildua Andoni Ollokiegi. Andoni Ollokiegi. Bai, hori da. Vale, hemen ikusiek nola bota dituten, espeziadanak bota ditut, pipermina pikatzen nahi naiz. El origen de las especias. Ala dek. Charles Darwin. Hau ere ingo dite, Nahikoa sekat honekin, bai. Ez que ni ja utila sentitzen nahi zenian. Ja, ikasiek eta ja gora tortzea. Utila sentitzen nahi zenian, esateu. Ondo zio gori. Hemen, falta zaigun gauza bakarra da, beitu, honen berdia bota. Arratxaldego. Horren berdia bota. Berdia botako zio, erditik kenduta, horrela xe, hau kendu, hau ere bai, eta guain ingo deuna da, hemen, sartu barruan, hau dena ontzen jarriko deu, arkumiakin, bale? Ontzen jartzezu, eta gero honegin esatea horregatik, ez? Hori da, onduta da holako, ja, honegin, nagusi. Etimologia. Poeta utza aiz, Ni musika ja, naiz. Musikariak. Bueno, hemen botako zioten ere bai martorriana, hola txikiuta, bale? Eta lehen da biziko urratza indi du hemen, Txiki. Artu zakita, bai, soso gelditzek historia. Bai. A ver. Txiki, mon amor, txiki. Txiki. Bazun letra gehiago horrek. De mis rusos. Nien aguatzen ni. Txiki, mon amor, txiki. Arkumiakin. Txiki, mon amor. Bueno, kosta itetzea. Lotxatila, zate hasieran. Hasieran, guantxe esan dekakila. Konfirmatu du. Eta ber, arkumiakin beste abestitxon bat. Hortan jarri behar, naiz. Arkumia. Mateik, zera, txomin hartola. Arkumia ez da lodilla bai mia. Mia zangure arkumia. Mendian bizizan eta gero ez. Geo kasuelan. Eta gero kasuelan bizitzera joan zen. Arkumia kasuelan zein goxoa izaten da. Everybody! Arkumia kasuelan zein goxoa izaten da. Tolan lageta! Arkumia kasuelan zein goxoa izaten da. Arkumia kasuelan zein goxoa Fenomeno! Baki noa bitxaztiken erreportaretik uste guain? Noa jungo txik. Azeoko kanpina eta gainea arkumia intzigutek. Ea nun daude. Arkumia
Azedoko kanpinan. Guazen! Kaixo, Joseba, zer moduz, hemenago Eugeniokin, Aizeakin, ni Juan Mari naiz, eta etorri zarete Azedoko kanpina ezagutzea. Azedoko kanpinean gaude, eta kanpin honek egin ditu ia 28 urte. Aldatuta dago, porque hasieran oso gauze gutxi zauden, eta orain ikusten dezuen bezala, kanpine asko hasi da, eta oso jende asko etortzen da. Berruezako Aranan gaude, eta gero dauzke mendian Lokiz eta Kodesen bitartean gaude. Leko oso polita da, eta pasirako leko onak daude, eta bizikletari asko etortzen dira. 3 hanken artean ibilbidea, bertan dago, eta gero dauzkagu Lizarra bertan dago, gero daukegu Los Arcos, Biana, Logroño oso urrin dauzkagu, eta gero hemen Lokizeko herri batzuetan egiten da ikatza. Jende asko juten da ikustera nola egiten duten. Eta anekdota moruan, esan lehiket, Biloria herrian Tasio pelikula grabatu zala. Eta gero, jende asko etortzen da, Basko Navarro ibilbidea egitea, hasten da Lizarratik eta joaten da Gasteizeraino. Azedoko kanpina Nafarroako handiena da. Gure instalazioa daukebe denetik, daukebe piztina olimpiko bat, dago pista padelana, dago denda, kilometro zeroko produktua ibiltzen ditugu, eta nola ez, jatetxea daukagu, egunero menua ematen dugu, plater kombinatuak dauzkagu, bokadilloa dauzkagu, eta gure kartan erabiltzen ditugu bertako produktuak. Eta, nik usten dut oso ondo montatuta dagoela. Eta kanpin honetan animazioa eskaintzen dugu. Egoten dira mundu guztientzako ekitaldiak, umeentzat, helduentzat, DJ egoten da, eta jendeak asko parte hartzen du ekitaldi hauetan. Ostatu hartzeko aukera desberdina dauzkagu, eta dauzkagu 35 bungalow alokatzeko, eta 300 partzela urakin eta argiakin. Gure bezeroen perfilea anitza da, eta esango nuke 35 urtetik 45 urteko bitartean ibiltzen dila, eta oso giro familiarra da. Eta batez ere etortzen dira gipuzkoarrak eta bizkaitarrak. Orain jungo gera Aizeakin plater bat egitera, aber gustatzen zaizuen. Ni Aizea naiz, Azedoko kanpineko sukaldaria, eta gaurkoan Arkumea menestra barazkiekin egingo dugu. Lapiko baten hasiera batean olioa eta baratxuri pixka bat botako egin dugu, erregosi egingo dugu, eta ondoren ja Arkumea botako dugu. Normalean gu herriko arategitik ateratzen dugu aragi gehiena, eta bertakoa da, barazkiak bezala. Arkumea aurreko hartzen dunean, botako zaio txorrota pixka bat koinaka, eta ondoren ja tipula botako zaio. Plater hau, tradizion handiko plater bat da, hemen Nafarrokoa ina eta betidanik egiten dena, eta hemen oso famatua da. Hemen normalean sukaldaritza tradizionala egiten dugu, bertako produktuekin, oso gertuko produktuekin gainea. Plater tradizionalago aparte, beste hainbat plater tradizional batzuk ditugu, babarrun txuriak, gorriak, potxak, xahal masaiak, txerri hankak, eta nola ez, hemen oso famatuak direla, zainzuriak, eta baita ere, saltzen ditugu. Behin ingrediente guztiak izan da menestrari gabe, 30 minutu gutxe gora bera egongo da lapikoan, eta gero 10 minutu bukatu baino lehen, ja, menestra botako zaio, 10 minutu egongo da, eta egin egongo da. Menestra hemengo menestra bat da, karkakoa, kilometro zerokoa, baina normalean garaiko barazkiak erabiltzen ditugu.
Bueno, Joseba, espero dugu gure proposamena gustatu izana, eta daztatu nahi badezu hemen gaude, Azedoko kanpinean. Agur! Ai, ama, bikote, eta gora kanpinak. Egia esan udako ze plan hona dian, famili giruan kanpineta jun, gaina hor, eske familiak sortzen dira, herri txikiak bezala sortzen dira, ez da? Eta harri biltzen dira, bai, bata besti gauzak eskatzen, uaiten, bizilitan ibiltzea, gaina hor daukazuen parajiakin. Kampin, udan bakaziokin, kampin, gaizkilo egin, digo, ondo egin, claro, ezin da esan. Bitxoik ez da, ben ondo. Oiokilekin. Gotemeak ez tezuelo ikingo ez, Bueno, bukatzean nian bai, earki gainea, Oioki, artista hau txaiz, Nola goxatu araztek gitarrakin. Bueno, gu errezetakin jarraitu behar dugu, Eta hemen dakauna da, Arkumia ontzen, eta baita ere, inbiar deuna da, baita ere ez, hasi bihar gaiten ja entxala da. Ningo etena da, angurri hau iriki, zulatu, eta mamila ateatzen jungo nau. Angurri handia, Bai, galanta, pulamentukua. Buruan tamainokua gutxinez, no? Bai. Jo, eta pixuaka, ondo beteta dao. Osea, baloi medizinaloik. Bai, oidek, hau adibes ariketa egiteko, eta gora eta bera, eta balio gozun. Inberdiak enadek, beitu, oliba hauek, eta geresi tomate hauek, erdibitu, bale? Erdibitu, eta honea gotatzen jungo gea, dena. Erdibitzeko, labana hor dakazu, eta behin, bitan txikiakin igual gobetu dikoaz. Ez que terrorezko pelikulas. Gora torria ez, no? Ondo. Bueno, lehen bazen eukan... Aceituna a la fuga, mira. Aceituna a la fuga, xuk, eta aura, no? Lehen bazen eukan beste talde bate bai, etorri zinanean kontatu zen iguna. Bai, el Club de los Poetas Tuertos. Bai, oidek, jarraitzaldezu horrekin martxan. Horrek, pasatu zen, bateriak ezin zula gehiago, eta bere bizitza lanea dedikatu nahi zula, eta, bueno, ez du bateria juntzaigu, eta orduan ez du zeitu. Jope, pena galanta. Bino horko basu joliakin zeitu den proiektun, así que... Ondo da. Urratza jarraitu zuen. Erdibitu biharrian lauzatitan indet. Igual, erdibitu biharriat. Bai, erdibituta listo. Hola, txak. Bai, horrela, segunda dena, eta listo. Markatu, kuidu ikan. Izatu nahi, nebizitza zizketan da. Hoi bakoitzan bere kontu egin behar du gaina. Goxo-goxongoak igual, osea, etzio kuidu ikan. Bueno, orduntaz, penakin, hoi bukatu dalako, adibes, bizitan danak hasita bukatu inbiarrike bai, ez da? Bai, dena hasita bukatu inbiarrek, eta gaina ziklo politia izan dek, elkarrekin jodegu hainbat lekutan, bino, guain ja, beste gauza batzutan zentrauko dut nire burua. Claro, eta Danien ezindik ibili azkenien. Danien ezinezkoa. Bestela Dania erdizka, eta hoetoek, sozelak agenien bulu belarri jarri horrekin, ez da? Bai, hoi da gauza eta inaizena ikasten. Bai, erakutsiak nahi, porque... Gizaki bezala ezin dut eman hainbesteako... Nik ez da, klonatu posible banintz, pues, guain ikan. Claro, eske gila esan, olako arrakastakin, da olako girua jartzekenian, azkenian, herriko festa guztietan nahi dile eukiri, ez da? Eta denetan ezin ditzi. Denetan ezin dut. Oide, guantxe esan dek egia. Pena mateit ez esatia, bino kontuatu naiz, pues... Ikasi behar dala ez esaten. Ikasi behar dala ez esaten, bai. Asko matxitxut, herriguzik. Ditzi jaten herriguzik, asko matxitxut. Eta hurrena deitu, eta hurrena igual aldu, jun. Ezta? Bai, gertaleke, bai. Hurrengoa deitu. Hori taldezu, igual deitu baizu eta ez esaten bazu, ja jartzen dezu berdian hurrengoan esatizunien area juteko behintzat. Hori ez tetitzen. Hori ez galde egiten. Esaten bezala gaur bat. Baina batzutan bai errepikatu izan dut, en plan, mira, ze guztua eta oso guztua egon gezurekin, eta datorren urteako izten badiateko, bai, apuntatzen. Bai, itxita. Gertatzen alteik hori herrira jun, eta aurren urteako itxitatea herritik anja. Bai. Bai, Gaina, leku ezberdinetan ezberdin deitze jate, batzutan olioki, beste batzutan... Bueno, igeldon esate jate pasaiko fenomenua. Pasaiko fenomenua. Ez dut esaten izterikan, osea. Gezurrik ez dut esaten, ez? Ez. Eta, berez nola gustatzen zeik deitzia. Eosein eta, o Andoni, o Joki, o Jokiegi, nola? Mira, jendia guztua badao. Eta musika abesten badu, abestu zatu, Nei horrekin ja nahikoa. Deitu esatela nahi duen bezala. Azeitunak erdibitu inberdia? Bai, erdibitu. Edo pikoteo da. Erdila janda, beste erdila gutxe. Erdibituko txu. Bueno, eta, etzekiat, gaur egun jute izenian holtza batea, herri batea,
seiten dek? Diska berria abesten dek, o zemotatako kontzertu ematen Ari nahi saiatzen iten transizio bat beti indetenatik nire abestiak ezagutaraztera. Eta hor dago parte komplikatua, zeratik enkasilatu dan aktore bat bezala sentitzen ez. Jendia nahi du betikoa, eta nik bai gozatzez betikoa, Bino nahi ditut gauzak join, eta ambizio artistikoak, holako kontu. Batzutan hor gehatzez eixiz, da, hori gatuko zako bai, zutagarrek, eta etzekin zenbat urte, eta aurrengo disko eskatzen ziotek beti, ez da? Eta mekatxiz, lamar, hogei disko indizki jau, eta aurrengoan eskatzen guendi. Baina, bueno, azkenian jendia eire betetzen baziok, hiri hori kantatzia gore, ez da? Ni orokorrin pozin nao. Eta, nahiago zu bakarka egon holtza gainean, o nahiago zu beti gonbidatu txon batekin, edo... Gustatzen zai jende gehiagokin iotzia ere bai, eta atxeden hartzeko denbo bat bakat, ez dakit ikusi zuen kontzertun bat, bino izateia bi ordu dalekete pego. Eta, bueno, hemendikan 3 urtea, pues igual ezin dut ritmo horrekin zeitu, zetik. Eban digaztea, igual jaten bat jut... Zenbat urte azka, guantxe? Dakat, 32 urtetako krisi ja. 32 urtetako krisi. Iba, kriston edadi, eta artezek urren urtean, kriston edadi, ahi. Bai, 33. Bai. Kapikua, bai, kristona eta kapikua gani, ahi. Ai, ama. Bueno, eta ire, aurrekoan kontatu igun, baina hemen jende asko gongo eketzekikena, ire, artian noiz eta nola ikasi. Basekia eta zieran haima izan niola gitarra nahi iguala elektriko hartu eta kontatu zapixan nola izan historia. Bueno, nahi zuri lenguaje musikal ematizun irakasliak esan dit, hobena dela klasikatik ikastia. Eta, bueno, klasikakin hasi nintzen, eta irakasle bat etortzen zen, bino ja aliatu zen momentu bat non etzan gure herrian taldia formatzen trintxerpetik etortzen zira San Juanea, eta aliatu zen momentu bat non etzan gure herrian taldia formatzen, eta nik esan nun, nahi hau asko gustatzen zaiz, segituko dut jotzen, eta segitu nun jotzen netxian, gero ez autu nituen... Bai, gero ez autu nituen Donostin, pues, 2 urrun dakatela eskola musika bat, eta dire uruguasuak. Eta beraiekin, pues, mikro irekiak eta itetxuzte, eta beraiekin eta jende askokin jonun, eta horren ikuste gobentu nula ere, bai. Eskerrik asko Ibantan ere hai, pues, emantzizkiatelako lehenbiziko klaseak, eta gero ja 2 urrunei ere bai, eskerrik asko, pues, bultzatu nautelako kontu honetan. Zeona. Eta hori izan dira, zure... Ez da aztu bihar... Bueno, gero ere bai edukinun eta papunkila. Donostiko kaletan ateaten nintzen gitarra jotzea, polizia datzetik, eta... Bai, etxuan kontago horrekoan, a ver. Nola izan nuen hori? Bai, pues, behin baino gehiotan, egun batin kalian jotzen neon, eta jendiak zekan oitura, ne ikusten zian, eta korro baten jartzen zian, en plan, herriko bardua, eta alako baten, polizi bat etorri zan, eta baimena behartzalat, eta ez dakize, eta txona bat altxazan, eta esan zion, aizu, honek ez dio, inori minik iten, dena guztua bestera egia, eta ez dakize, eta ni, herrian, ekin dago, herrian. Eta atxilotuta. Ez, hortan ez, bino beste batin ila konfiskatu ziaten gitarra. Bai, Bai. Eta inoak kunberde gitarra igabe, gitarra kentzei eta zeitek. Esatzian tipuak, pues, kenduko izu gitarra. Ta nik esan nion, ez mesez, bilar jo behar dit lezon. Etzan egila. Bino, konserva unun gitarra. Eta eskerrak. Bastante. Ne denbora delinkuentzia nahi ja pasatu dira. Bueno, hori balin bak delinkuentzia ondo zio, kaliak osatzia. Ez que ni beti neko kaletarra izan hau, bai. Bai, eta goin zea, formalek egiten zea holtza gainetan, eta alde batetik bestea, eta eskontzetan da, Bai, eskontzetan. Garrantzitsu egiten nahi, Zatute eskontzetan ligatzen dela, baina ni bukatzeteranako ja hainekatuta nago, ez dakat ligatzeko gogoike. Ez? Etortzen mazai norbai, esate jo, bueno, bai, etzi. Ikusiko dira. Ikusiko atxik, aio. Gauza gazo, eta venga. Claro, porque hor gaina puntxu bat iriste, ja jendia berotuta ziokela, ez da? Bai, koñatu bat. Bai, beti pasatzek. Eta jartzen jenien zea, konga egiten azten dikene, aio ma.
Raro, Oidek, raro. zibilizazioan, degenerazioan. Galanta. Oie, konea bota, Joki. Argi. Venga, oide, hartu eta bota. Ari gaitu bentxala deite. Gauza batzuk Jo hemen, dirintzazkete, gazta botako deu, zagarrare bai, limoian birrindura, eta menta ostuak bai botako eskito. Bago, txirrek itxarraka. Gio ingo deu brotxetak eta maionesatan ingo deu, Maionesein alde sekula. Bueno, abestu dut. Abestu, hori. Abestu zestik abestu. Egin ez detin. Ez? Ez. Bago jarriko jakeo nika, maionesa behar bat ditet. Bueno, Gio, inetxian, Goiz, etorri astuta aurrengoako, Uste eta aurrekoan batzu jatxuitzen es que ne agenda oso okupata da. Ez da. Ba, bueno, egia san, musikan ibili eta Rato libre jarraituko jau Rato libre bat ateatzen maide, maionesa itxeko. Kontzertua jongo naiz, eta gaur ez joko, gaur maionesa ekarri dizuet. Agendia deskolokauko da. Eta zure espezialidadiak zein dira bazukaldian? Zein dezu hemen di juntzinantik, gaur arte? Jan. Hemen bat utzi etxintxin dira. Egia. Jantiaz aparte, ez deki ez zukaldatu? Bai. Egin ditut San Jacobo vuelta y vuelta. Vale. Ensala prepatzen bakit. Vale. Eta ez nintzun esan aurrekoan, bakit txipiroiak txuritzen. Ez da gutxi. Eta prestatzen. Bai, Atea behar zaila, dakaten barrun, katxarro plastiko, Bai, bizkarreko kartilago, Oida, kartilago. Vale. Zu bakizu, eskeni dinosaurio no sofana naiz. Bai, ikusi da, Jurassic Parkeko kamiseta karri. Oioki par jartzik. Oioki par jartzik, Eta sartzen naiz dinosaurioa, gitarra jatzen. Bino, zu bakizu, ni dinosaurio no sofana naiz, eta porende fosilena ere, bai. Eta fosilizatzen den bakarra, horno gabetan, izatek, kartilagoa. Vale. Tardun, bakite txipiroiak existitzen ziala, guain dela ez dakiz emat urte. Kartilago hori dakalako. Kartilago, Ahí va la leche. Gaur... Detallito. Andoni educa y aprende. A ver, gitarra basiko, reportera gumena genu, Ederki. Zeiteko. Ba, entxala deia aurreatu deu, geho feta eta esan deuna botako jau, ezin begoaz. Ingotena sartaiare behotzen jarri, geho jarriko dituguna da, hemen dazkaun kuian pipak matxan. Atea behar dio, Atea behar dio, a ver. Katxarrua, A ver. Trabatu indek. Venga, jarri ondo. Haue dire... Hemen dikan, ez da? Cosas del directo. Ala izatitxu, bai. Olaxe, bai. A ver. Eskerrik asko, hola, bai, perfecto. Mila esker, Joseba Arguiñano, zuk mugitu dezun ere gitarrantzeko katxarrua. Bueno, eta ze abeste itxeria? Ba, ingo baituk, txoko malaspera jungo baituk, eta jurgi dago gure zai, eta ingo igu, beti ibiltzea Asiako jaganariekin, da zeo zeo ingo igu. A ber, bota jok zerbait, jurgiri. Jurgi, txoko malaspe, Asiako janariarekin ibiltzen da. Jurgi, gaur aste arte... Esan doa? Ostirala! Baina rima galdu dut eta ez dakabala. Eskerrik asko Jurgi, Asiako janariakin ibiltzea gati. Biribila! Oazen biribilara! Haupa Joseba eta Zukal Herrianeko ikusleok, Jurgar egitanaz, hameneko zuostabe txoko malasperan, Miribilla auzoan, eta gaur jorratuko dugun gaize, izango diez, jakitoriak edo brotxeta japoniarra deritzona, ezta? Bueno, bazingo gu gaur, ingo guz jakitoria eta kusillakia. Zer da jakitoria? Jakitoriak esango deu literalki txori herrie parrillen, eta kusillakize da brotxeta parrillan. Japonian, batez be, baina Asia guztien oso ezaguneti, ezta? Da orduen jenti normali, bierretik urten da gero, joaten die izakaiatara, hane taberna tie izakaia ditzezakie, da normalien jaten da eta jaten da batera. Da orduen hartzen da beholako brotxeta txubet eta garagardo bat, eta horreaz ja, apurde jateko edo mendizen die, edo afarize, enjedeki. Bueno, jakitori tradizionala normalien oiozkoa zeiken da. Baina, gaur egun, erabiltzen da otarrainskak, arrainek, txarrize, okelie, edo zea zeiken da, ezta? Da orduan guk gure kasuen, oiozkoa zingo dugu bat, tradizionala, eta gero ingo dugu kusillaki ezberdin bet, txarri okeliegaz eta gari zainzuriagaz. Eta bueno, guazen ba. Bueno, lehenengo ingo gune, gure jakitoria prestatzeko, oiozkoa moztuko dugu. 2 zentimetroko karratuetan,
horreri sartuko txagu txampiñoie, zitake perretxikoa eta pipera purtsu bet. Horrega zingo brotxetie. Bueno, neu egon egin Tokion, biziken, joaten egin bebai, izakaiatara, da geizen deikustena arretie, izen zan, ez bakarrik oiozkoan kartilagoak, gibelagaz eta asalagaz be eki bizen jakitorizek, ez da? Nibe probetan hau, da, bueno, aprobete zapore ezberdinek, da guztoa, baina, bueno, bertan hau da, danatari probe bide, plantxara paseu, da gero terillaki saltza ganeti bota, brillante geratzeko, eta lehenengo brotxetie, egin deku. Eta gero, bigarrena, gure kusizak ize, ingo dugu. Txarri okelieri, baserrak atara, fin, gure garizain zurize, apurtzuet garbituko dugu, egozi barik eskaldatu ingo dugu, bizpa 3 minutu. Okela serra, ganetik ipini, eta gure kusizak ize, listo dugu, plantxara egiko. Oneri saltzatzu ipingo txagu apurtzu eta agri pikantetxue, eta horregaz be, amaiute. Bueno, Joseba eta Zeukal Herriako ikusentzule guztizori, esperot gaurre gustuko izena, gaurko bi gauze platartxuk ingo guzenak, batetik oiozkoan jakitorizek, eta bestetik kusijakizek, Japoneko izakaiatan jaten dan gauze tipikoa, da bueno, gara falta zako hemen, baina lastera hartuko gupe. Así que bueno, urrengo arte eta dando segi. Ai, ama, Jurgi, ze arte dakaken, honek gitarrakin bezala, ia Asiako janarikin, da bertako kine bai, Asiakoa erakutzi aiaiz, baina basekiu emengoare. Asia, bino ez dakigu bukatuko du. Asita bukatu arte itizki, Jurgi, eundoko menuak. Egia esan, ze gauza txukunak itituken, zenba gustatzen zaiken Asiako historia, esatiten bezala beti, earki notatzek, eta ire jatetxea jutekenak earki notatukoik. Bezarka da hondi bat, eta gurian jarraitu berdeu. Hemen inberretena da, brotxeta hau prestatu. Earki. Zutan jarriko izkiu, hemen jarriko izkite bai, kalabaza betu zua jetxinte, porque hemen erreportea ikusten jungea, eta pixkat gehiagi berotzen junda. Ingoituguna da, hauek bai tostatu entxala botatzeko gainetikan, eta... Beste gabe, mayonesa prestatu. Mayonesa, ella me bate como haciendo mayonesa. No sé ni cómo me llamo, ni dónde vivo. Ni dónde vivo. Vivo. Ni me interesa. Artista hutsa izan. A ver, bota beste ba. Gitarra etzaken duain askar gitarra ahí. A ver, zerbait ahora. Bechamel mucho. Gaur ez da bechamel, billo, bueno. Igualdik. Ensalada. Eta kaigona, bai? Lantzen nahi naiz. A ver, beste bat, a ver, programan bat, oseo homen jendia ezautzik, oseo la berezia. Ah, bai. A ver. Bricomanía, se prestatu behar digo, nola esatek, a ver. Cualquiera puede hacer en su casa utilizando estas llaves Jensen. Y ahora un briconsejo de jardinería, esatetzin, bai. Klasikoa, oie, klasikoa. Klasikoa. Rodríguez de la Fuente dice, Bai? A ver, bota. Su Caldari acecha agazapado al cordero para poder alimentar a su prole. Maravilla bat izan dek. Maravilla bat izan dek. Y vaya la maravilla. Cordero y zapatilla. Su caldian. Alfonso Illa. Esan behar nuen izan bat. Bale, jautzi zakitarra. Fondo aukitu dugu. Ondo pasatzea. Jarri dugu janaia eta ondo aukitu dugu. Bueno, hemen ningo jauna, azkeneko arkumen pusketa neok sartzen hemen. Soberan gehatze zaitek, haber zein dan brotxeta txikiena, hemen jarriko jat. Eta honek lau pusketa bestia giru, ez zio kudetan. Kiston pinta, eta hau gaina plantxa ningo jau ikusiko zu eze gauza erragatuko ken. Hemen hauek kurruskari gehatu zaizkigu, eta ingo deuna da, hemengo zu hau itxali. Bale,
Kontu zibiri behar de plantxakin, zatik, lehena, zentrifugado inbadek. Dantzan sekal ja da plantza, Ondo. Zentrifuga horaz, Ez da berdina arropakin eta jana jakin. Ez da berdina, ez da? Cuidao. Vale, guain ulerti. Baina etzan txiste bat, zan desbario bat. Desbario. Batzutan itzit, lako, kontuk. Bai, ne inoiz ez gertatzen lako. Bueno, pues. Bueno, esan deuna, ingo deu, maionesa bat, hemen ontzen utzen deun osagaiekin. Orduan, hauek ontzen jartzeko, mingaina bat hartuko dit, hemen, ni ontzen, honekin maionesa iteko. Beiza zeme jun jeseka hon hemen, Kontuk? Bai, edu jo, mesedez. Osondo, joki. Eta hone ingo jokena de guain, arrautza bota, bertara. Vale. Txaka, venga, bota jok arrautza. Argi, irekitzeke, hola, plaf. Bai, iriki beti normalen kanpo nobeto. Ah, hemen? Bai, mai gainean. Hola, xe. Golpetxo bat ema, guain azkar jarri, gainen, damba. Osondo. Argi, ez ekin hori zea azalikan, ez? Ez dituzte. Ez du Osondo gehatuen. Vale, eta guain ingo ekena hor bertan, Entzesta. birringailua barrun sartu, Bai. gatza pixka botako zeu, lehen hori aragila botazio, baina pixka botako zeu. Jo, lan naitien, nago. Ole joare bai. Eta behi-behian euki, Bai. eta ez altza, beha jungo ekarrapatzen, bale? Vale. Venga, Eta hoi zure kontu. bakarri dijua? Bakarri jungo Hau harrapatzen. kontuko esku batekin, ez? Ba, baina barbaino sartu, Buitzitza, behaino. Bai, aino. Vale. Eta guain eman botoia eta hor txeuki. Honei, goikua. Bai. Vale. Horre man, hor mantendu. Beha jungo ekartzen, ikusiko Ze esate zo! Entzute jau, Joki, entzute jau. Bai. Hae dira itxen, obrak metruan! Urrengo gertokila! Hernani! Ai, la otra, Joki. Bueno, kontatu iguk, gaur, botako aldek abestikan hemen diskan topatuko deuna. Bai, gaurkua botako dut eta gaina aproposa gaurko jalekeia. Jalakeia, oizea ituk, ez da? Jalekeria do sabelkeria. Sabelkeria. Gula. Laula, onda. Oida. Eta ze kontatzik abesti hortan. Abesti hori da, nei jatia asko gustatzen zaidalako. Bai. Guain pixkatin gora, pixka Gora. Pixkat, Ta berri hobera. Oide, eta gola, dena harrapatu arte. Kambiau dezaket eskua? Bai, nekatu alaiz. Vale. Badoie. Gauza bat ingo dugu hemen. Zeatikan 2 minutu geratzen zaizkigu. Gaur egun hasteko, eta arkumiak behar du bere donbora ondo egiteko. Ingo deuna da hemen. Zagarra bota, zagarra manzana. Ikazakan, mujer handriaka, Hombre gizon. Xanti. Txibiritzero. Zara sukaldin abestian aldekoa, edo... Bai. Txistuak otzen egoten nituan ni asko. Abesten txarra, no? Zara, kozinatzen zenun bitartin? Bai, kozinatzen zenun bitartian txistu gortzen beti. Beti txistu gotzen. Hala, bai. Erki. Abesten, gero batea lanetik eta ebila. Etzan etorri sagutxorik atzetik, ez? En plan Amelin. Inorrez. Bueno, ez hau, hain bakarrik, hori. Bueno, esan dakua, itxoengo dugu autostatzia, eta ingo duna degoro hau, bertan sartu, gainetik zagarra eta pipa bota. Ne diskokua bezala dek, sagarra. Bai? Bino hau berdia dek, taura gorrilla. Bai. Antzekua, anaia. Bueno, guantxe gatoz, horri buelta eman, eta intzungo dugu, oliokin, kantu berria. Jalekeria. Olioki erra indiago gaur bion artean, Gaur zango dugu brotxeta, zabela ondo beteta. Bai, hori alde gabesti berria. Ez. Olioki, despistatu ite gaituk, Oizan brotxeta, na? Bota, zeinuan. Jalekeria bekataria diskatik, track numero 3. Irua, ona. Laua. Matematiketan, zoragarri. Ona. Bueno, bota, eta nik bukatzen gungun bitartean. Ona dago, ni jateko, ez dut apur bat bera deutziko eta hori nire janaria da. Jan eta edaten nabil egun guztia, eta etorri gozeti hori, hemen denetarik daukagu zuretzat. Eta etorri gozeti hori, hemen denetarik daukagu zuretzat. Ona dago, ni jateko, brotxetak beste inori ez duzeko, eta hori
nire janaria da. Jam, deskubrizazu nire gigadearen plazerra bazen. Eta etorri, gozeti hori da. Hemen denetarik daukagu zuretzat. Eta etorri, gozeti hori. Hemen denetarik daukagu zuretzat. Berrio! Hemen denetarik daukagu zuretzat. Hemen denetarik daukagu zuretzat. Zeona dena. Zeona izen ni, artista. Ia izona. Mi esker etortzeatik. Elkerik asko musutxo bat. Ona. Bueno, nun topatu berdi jau, nun ibiliko izen? Etxoin, diskua Spotify dago. Diskua hemen da Ja esan ditoi. Badakizuen nun daon. Eta gero plazaz nun ibiliko izen, nun jarri bere sare sozialetan. Behiratu behar dezue, abildua Andoni Ollokiegi, @Andoni Ollokiegi bielekin. Eta hor, azaldu eta argazki batin jarriko txu, fetxa guzik. Beste gabe launak, mi esker horreteatik, ikusezu angurrien txala da eta ze brotxeta inditugun, eta aldi berian ezin hobe pasa. Mi esker, gaurren urtean iresa jongo dituk. Angurria!